Txispakoete. Zu amaia izena jarriko zenioke? Txiki begiak. Txiki begi. Zu Telmo izena jarriko zenioke arrein txikitxoari? Nemo. Zu Nikolas? Txispakapiones. Zu Odei? Txispakoete. Zu Markel? Txispazul. Zu Mauro? Tibukan. Tibukan. Eta antzerki honetan ni naiz Mikel. Ni antzerki honetan ni naiz Kai. Eta antzerki honetan ni naiz Mikel. Jose. Jera Jose Mikel. Mikel da Karola eta zu Jose. Jose. Oso ondo, txolo bero bat. Ziren behin, Orion bizi ziren bi marinel, Jose eta Mikel. Egun batean horrela esan zuten. Goazen Arantzara. Bai, txitxarrotan beren bila. Oso ondo. Eta han abiatu ziren beraien txalupan arraun egiten. Hemen? Arain asko dago. Bai. Baina bera ekarri. Baina borraka. Bapatean. Kai. Ai. Ai. Zerbait? Fotola batzatu dut.
Oso handia da. Oso handia da. Eta asko pisatzen du. Nena Lagunduko dizu. lagunduko dizut. Oso ondo. Eta badakizue, bale handi bat zen. Tira eta tira ibili ziren. Ezin dugu. Ezin dugu. Handiegia da. Handia da. Eta halako batean, balea zaplastekoak eman izatzakin, eta zaz! Mikel eta Jose uretara erori ziran. Ai, ai! Eutxi, Jose. Ezi, Jose. Baita zu ere, Mikel. Baita zuen. Oso ondo. Azkenik, txalupara igo ziran berriz, eta pentsatu zuten. Hau bildurra. Albildura. Azkenean igo gara txalupara. Ezkenean igo zara txalupara. Ala, etxera. Hala, etxera. Bertatzera. Ezena partatzera. Eta horra bietu ziren biak beraien txalupan abesten. Jose Mikel ematela, txitxarrua eta berdela. Jose Mikel ematela, txitxarrua eta berdela. Berriz. Jose Mikel ematela, txitxarrua eta berdela. Jose Mikel ematela, txitxarrua eta berdela. Orain agurtu. Eta txalo beroa!